primeran fe bat. 152, 20. Norberaren kontura lan egitea, besteren kontura egitea baino aukera hobea? Niretzat aukerik onena soldatapeko langilea izatea da. Ordutegi finkoa izateko aukera ematen du, eta urte osoko bizimodua antolatzen laguntzen du. Adibidez, ikastaro bat egiteko, kirola egiteko, aurren zaintzarako, asko hobea da ordutegi jakin bat izatea. Ziurrenik asko izango dira horrela pentsatzen dutenak, ze norberaren kontura lan egiten dutenen ordutegiak ez dauka mugarik. Eta aldea, handia da. Bueno, ni ez nago ados iritzi horrekin. Nire ustez, autonomo gisa lan egiteak askoz askatasun handiagoa ematen du, hain zuzen ere. Norbera delako, nagusia, ordutegia malguagoa da, eta norberaren beharretara moldatzea, errazagoa. Ez dago fitxatu beharrik, eta horrek familia eta lana uztartzen laguntzen du. Batek baino gehiagok, nahiko luke pagotxa hori. Ez uste, Ez uste alako pagotxa denik, Ze oporrei dagokienez, adibidez, enpresa bateko langileak ordaindutako oporraldiaz disfrutatzeko aukera dauka. Eta norberaren kontura lan egiten duten askok berriz, ezin dute hainbeste denboran lanik egin gabe egon? Atxeden egun batzuk hartu nahi badituzte? Negozioa itxi behar dute, edo norbait hartu behar dute, eta bi kasuetan dirua galtzen dute. Eta baja eta baimen kontuetan, zer esanik ez? Autonomoek berek ordaindu behar dute dena. Soldatapeko langileek ordea, baja hartzeko aukera dute, edota hainbat baimen eskatzeko eskubidea. Pentsa, zenbat abantaila dituzten? Tira, ez pentsa enpresa batean lan egiteak hainbeste abantaila ematen dituenik, Ez, izan ere, bada bestela pentsatzen duenik. Ze oporren kontuan adibidez, lantoki askotan, langileak, enpresari komeni zaionean hartu behar izaten ditu oporrak, eta ez norberak nahi duenean. Autonomoek aldiz, eurek erabakitzen dute zer garaiden egokiena egun batzuk hartzeko, horrek dituen alde on guztiekin. Eta, baja eta baimen kontuekin. Erne ibili gero, ez pentsa ainerraza denik enpresa batean baja edo hainbat baimen hartzea. Berehala etorriko zaizu, enpresa kargu hartzera. Tira, denak dauka bere muga. Baina ezin duzu ukatu norberaren kontura lan egiteak ardura handiagoa eskatzen duela, eta lan karga ere handiagoa dela. Aitzitik, besteen kontura lan egiten baduzu, lanaldia bukatzen denean, lasai joan zaitezke etxera, inolako ardurari gabe. Autonomoek ordu piloa sartzen dute lantokian, eta askotan, etxean ere lanean jarraitzen dute. Atera kontuak, zenbat ordu sartzen dituzten. Hori ez da niretzat. Nik esango nuke lankargaren eta ordu asko sartzearen kontu hori, ez dela autonomoen arazoa bakarrik, Ziur nago, begira, besteen kontura lan egiten duen langile askok, pentsatuko duela, berak ere ardura handia eta lankarga handia dituela lanean. Eta behar baino ordu gehiago sartzen dituela, astean. Eta ez lantokian bakarrik, baita etxean ere, eta aparteko ordu gisa saririk jaso gabe. Tira, norberaren kontura lan egiten duenak, egiten duen guztia, bere onerako egiten du. Eta irabaziak ere, berak jasotzen ditu, Kontuz. Hori une puntual batean gertaliteke. Baina ez da ohikoena. Ze bestalde, irabaziei dagokienez, askoz lasaitasun handiagoa ematen du hilero soldata jakin bat jasoko duzula jakiteak. Zer jasoko duzunez jakiteak baino, ezta? Ze autonomoak askotan ez daki hilabete batean zenbat jasoko duen. Eta esango didazu horrek ze segurtasun ematen duen bizimodua antolatzeko.
Bai, ados, hori egia da. Baina diruarena onerako ere izan daiteke, Ze norberaren enpresan gauzak ondo badoaz, beti dago aukera lan baldintzak hobetzeko, eta asko gainera. Alabaina, soldatapeko langilearen kasuan, hobekuntzarako aukera ez dago beraren esku, nagusiaren esku baizik. Bai, hori hala da. Baina autonomo izan da, diru sarrerak murrizten badira, kobratu ezinik geratzea ere gertaliteke. Edo are okerrago, enpresa itxi behar izatea. Hori gertatuzkero, autonomoak bere ondasunak erabili beharko ditu zorrak kitatzeko. Autonomo izateko hartu behar diren arriskuak handiagiak dira niretzat. Bueno, besteen kontura lan egiteak ere baditu arriskuak, enpresaren errentagarritasuna txikia balin bada, langileak soldata jaitsierak pairatuko ditu, kasurik onenean, eta okerrenean, kaleratzeak. Norberaren negozioan ordea, une txarrak pasatu erren, erantzukizuna askoz handiagoa denez, norbera gehiago saiatuko da irtenbideak bilatzen zulotik ahalik eta ondoen ateratzeko, ezta? Enpresa bateko langile izan da, nagusiak erabakiko du beti zein den irtenbidea, eta beti ez du langilearen alde egiten.